Bueno, orokorrean jendea asko ibili da, ostirala txaldea ezik, eta gainontzeko egunetan, bueno, orokorrean berdintxu, ez da egun bat ola potente horietako esaten dana, baina guztietan ibili da jende asko, nik uste banatu egindala jendea, eta oso no. Gehien saltzen ari gara, eta saldu duguna da Toti Martínez de Lecearen y todos callaron. Gaztelerazkoa, baina sorpresaz, euskerazkoa ere ari da asko saltzen. Eta gero, narratiban, izango genuke Lili eta biok, Ramosa Izar Vitoriana, eta Angel Lertxundiren zu, izango liake, gehien mugitzen ari diena, eta egia esan oso ondo. Eta gero, daukagu Jon Arretxe, egunero hemen daukagula sinatzen baita ere, Toti bezala, bere azken Tureren laugarren novelakin, dala Estolda jolasak, eta gazteleraz ere badu Juegos de Cloca. Kasu honetan, askoz gehiago saltzen du euskerazkoa. Imanol Muruaren Ekarri armak oso ondo saldu da. Literaturan Jason Osoren Amabietan bermuta baita ere. Besarka da, album ilustratua Uxue Alberti eta Maite Gurrutxagak egindakoa, ba, bueno, album ilustratu bat helduentzat izan da baita sorpresa polita, hori ere mugitu da. Eta horietxek izan dira nobedaden artean. Bost egun izan da, ba, jendea banatu da bost egunetan. Ez da halako kolapsorik egon, baina netengabeko jendearen jario izan da. Eta dudari gabe Joseba Sarrinanderen saio lana, Atxagaren proposamena bere Muskerraren bidea liburuarekin, Jose Arazuaren bost truke. Guk sekula ez dugu liburu salduen ez hitz egiten erosienak, ze egia esan ez dugu libururik saltzen, Nik uste dut jendeak erosi egiten dituela, jakinaren gainean etortzen da, zertara datorren. Libururik erosiena, imaginatuko duzu, ba, liburu berrienak direla, dudarik gabe Arkaizkan horren beti oporretan ipui liburua, eta ondoren Gotzon Barandiaranen Gidariaren Okerra eleberria. Ez dut oso jendetsua izan dela. Bost egun izateak ez dakit nola eragin duen, esan nahi dute egun bakoitzeko jendearen banaketa edo jende kopuru banaketan hori nola egin den, normalean lau egunetakoa izaten baita. Baina, bueno, gitxienez egun bat oso fuerte izan da, uste dut igandekoa izan zela, oso fuertea. Aurten segurazki Kenzazpiren disko berriak, Mikel Urdangarinen disko berriak eta Kantuz izeneko bilduma irukoitza horren irun arteko topak eta alegia izan da oso interesgarria, jende asko hurbildu da gure gana eta hoien bidez ere deskubritu ditu, pues, bueno, gure katalogo fondoa eta zifrak eta jakin gabe esan dezakegu oso azoka ona izan dela guretzako. Egun bat gehiagok ez du esan nahi jende gehiago etorriko denik. Iazko kopuruetara iritsiko balitz jende aldetik ondo legoke, nahiz eta esan duten iazko kopuruetara iritsi dela, ez da? Baina nik ez dut uste, ez da egon inolako aglomerazio egunik aurten, ez? Salduena gurean ETS izugarria da, Arabako Errioxako talde bat da, Korrontzi taldearen proposamena ere Korrontzi dantzan oso ondo saltzen ari da, eta Bendeta ere aurten hasten ari den talde bat da. Lordu batzu daude jende asko biltzen dela, beste batzu nahiko hilda daudela, baina bueno, orokorren ondo. Ba, hemen gehien saldu direna dira J.P. Loianen disko eta viniloa, Afuren diskoa ere, Horreaga 7-7-8rena eta Tutankamon taldearena. Da, bueno, gu gustoa gaude, baina bueno, gure ni beti gu beti izate guretzat ja beharra dela EOTI, bea, ez? Hemen eta gero behin egonda, ba, bueno, gure Jupiter Jon nire gero gure nire diskoko LPE eta gero Sakore azkenengo hilabetetan atea dana karri dut, eta bueno, guretzat gu gustoa gaude.